Bakizu ikusi euketela zure guazeneko casting, No quiero entrar en este melón. Pues vamos a entrar. Badago como la ametsa hundirik. Actriz internacional, baina frantziarekin. Nik alare esango dizut, zara Frantziaz ondo itzengo duen bakarra. Lehenengo bikotea frantzes bat izan zen. Bai. Ya me jodería. Eta bere aita zen futbolaria. De hecho, bere padrino Zidane da. Esto es fuerte. Zein da, osea, inoiz egin duzuen gauzarik soroena. Geratu nintzen pertsona batekin, laguna dela lagunduko ziala gauza bat egiten, bere Vale. bikotea zegoen etxean, Bai. eta proposatu zidaten trio bat egitea. Olimpon ikusi Bai, zaitugu. Claro, casting horretarako galdetu zeuden, ze kirol egite dituzu ez dakizetan jarri. Triatloia. Egia da. Egia da. Triatloia maite Baina dute igual izango esan ikusi, nuen, nera matzela 7 urte triatloia, Igual eta hori justu ez da zenuena, egia. Tipo nivel inglesa Claramente. Jende mota hori, osea, benetan amorroa ematen didala, osea, da como, ai, super soro nago, ez, osea, daukazu infinito bat hemen tatuatuta, osea, ez zaude soro, osea, ez zaude. Baina oinarria da gutizi askea, da gaia libre albedrio Bai. moduan ezagunagoa. Eta libre albedrio izango litzatek ere bai txisegita dutxa. Edo txisegita zutik. Guk ezin dugu, zutik egin. Bai, ileike, joder, ileikela, nik eiot. Hombre, eta itzi super komodu da, Bai. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan zabez. Hola, zebitxe! Hola, zer moduz? Hola, Kari, ze pastatzu? Gaizki nago. A ber, ze Daukat pastatzu? botaka gurea. Eski, gerritzu goxin sartu za. Kaixo. Eta zure arabera mala hostian, baina ez botaka gurea daukat. Ez, alorrara igerri zaitut ezat, Jesus. Botaka Mala hostian esan duzu. Eta, eske, Kari, bai, mala hostixan sartu za. Ez. Eta, a ber, botaka guri zeba daukezu. Ez dakit, no sé, daukat botaka gurea, osea, bai, ez dakit nondik datorre, baina, bueno, ni saiatuko naiz menzuri txala ez botatzen, vale? Imagineta zaitzi. Ez. Etorri naiz podcast bat entzuten, ona bidean, eta, Bai. bueno, eski igual hau da fuertea kontatzeko. Zer? Baina, grazia, kristona egin dit, porque egon dira baloratzen ia normala den ipurdia jatea edo ez. Eta ni ere gelditu naiz horrela, en plan, baina Ipurdia niretzako jatea. bada normala. Osea, ez dut esan nahi nik egiten dudanik, baina niretzako jendeak egiten du. Baina hori baloretan egon di podcast bat. Bai, eta haien arabera ez da jaten. Osea, baina niretzako bai. Bueno, jan edo ez jan ez teuke bezala misterixo handik, ez? Jan edo ez jan dinot. Baina ni pentsatzen dut zer raro, ez dakit haientzako ez dela normala, edo ohikoa, baina Ze podcast izen da? poco se habla, Poko ze creo, deitzen dela. Bueno, bai, gitxi eitzen da berbat, gitxi dakixe eta gitxi bueno, dana. botaka gurea, ipurdia jatea, ez dira bateragarriak, egia esan. Ba ez, eta ez da bez batera garrixe, aitzi egoti regliaz da benetan zabi zen. Osea... Ai, niri jetxi bar zait, Eta horren omenez gorriz jantzin daiz gaur. Beitxu, atzo justo, amak esazten, regliei deitxu inotzela. Ze pintxau nitxu zen oskola gorriz, atzo ipininean hau, nik ibardinez iguala dauket, Bai. espanak gorriz, eta justo regli bajatu baten, orduan gaur bigarren egune. Bakizu bigarren egune ez edan, ez da? Nire Gorri kasu durakana. gehiegi, ez? Bai, gorri Gorri gehiagi. gehiegi. Ez, baina guzteatea. Bai. Bai. Danak gorria. Ja, ez dakit niri asko favorezitzen didan kolore gorriak. Etorri gara apur bat Sabino Aranistak, Ja. ez? Beitxu, zurixe, gorrixe da berdi. Egurre. Egurre. Bueno, en fin. Eta gabonetako arboli. Bai, Gabonetako pixkat. arboli, bai, egia da hori. Total, aitzi, bakizu zer, gaur pozina, ni, zubotaka guria zan, irregliazna, baina landabe gaur pozina. Ze, Vale. badazpadan Markina Xemeindarren bat entzuden bada, gaur hau grabetan gau esan egunin, ez dakit no zenbitituko da, baina Pues kintxa bost dadi. urte barru Bueno, emitituko bost urte da. barru, baina gaurko egun hontan kintxa dadi. Orduan, nik hau grabau, amaitz egunin, pipa, Markina. Qué raro, qué raro. Kintxadak. Ez que benetan. Ja ez dakit Kriston fiesta ideukeu. Pozik dago, ze dator Stranger Thingseko azken temporada dena, uste Vale. dut dela. Bakizu Eta- totela ikusi. Ba, ikusi, hasi nintzen ikusten, aspaldi duela urte pila bat, lehenengo demoraldia, eta ez zitzaidan bat ere gustatu, eta utzi nuen. Eta gero hasi nintzen 3 urte geroago, eta esan nuen, wow, Bai. ze maravilla! Bai, eta nago pozik ze justu ateratzen da, ez dakit abenduaren 24ean edo, tipo fetxa politu batzuetan, Vale. hor sofa eta manda jartzeko. Vale. Ez que nahi orokorrin oso olako plan sali, oza, inoz Boa, bai, ez zara bat ere olako plan zali, Ez. egia da, malen. Oza, olako keukitxo itxuaz ezer ez dagoenako. Tipo, ez da ezer
Bale, bai, txingatuko Ze nahu pelikula ikusiko genuke batera, zuketan nik? Albondigena, hombre. Oh, la Ikusi fiesta nik, las ez? salchichas, Hori ikusi. salchichena, bai. Ikusi! Eh, Esan nuen atal batean. Baina bakarrik grasixitxo delako zuk zelan pasetozun. Osa, grasixitxo este zure reakzioiek. Ordu ondo pasauko. Zer reakzio hiek. Ba, ez da haite emozionautu dut, ai, no seke, la salchicha. Egin nuen gaztean tarte bat eta guztionen inguruan, entzun. Bueno, ikusi, ze hemen esan nuen, lagun batek konbendatu zidala, ikusi nuen, eta igual da nire pelikula favoritoa oraintxe bertan, Aitze baina, hainbestera, no? hainbeste. Bai, oso jebia da. Bueno, Baina, dibujo animau edi. Dibujo animauek di, baina ez ikusi umeekin ze ez da umeentzako. Osea, da plus 18. Bai? Joder, exagerau, bai. Ez gauz esaten diba. Bueno, oso gogorrak, violentoa da. Osea, bai, helduentzako pelikula bat da. Nik pagatu nituen 3 euro, eta gero larraitzek gure lagunak esan zigun YouTubeen zegoela gratis. Osea, baina, bueno, YouTubeen da! bai. Orduan ikusi neike? bai, nik alare pagatuko nituzke 100 hilabetean, hilabetero hau ikusteko. Benetan. Bueno, lan saldute ikusi bikontezka. Ikusi Lukainken festa, mesedez. Vale. Eta zuketanik ze pelikusiko genuke? Hori. Dos rubias de pelo en pecho, igual. Nolako zerbait. Salchichena ikusiko alkarraz nahi. Vale, hori aparte. ¿Qué nos pega zurietan hiri ikustea? Jo, ez dakit, euskal pelikulan bat ez da. Kill Bill. Kill Ez Bill. dakit. Ba klasikoena, kutxida subida Isabel. Ai, malen, mesedez, bakarrik ezagutzen duzu pelikula Ez, baina eska aspaldi ez totela ikusi eta biot barrire ikusti. Bakiz ez totela ikusi hori igual, igual batxillerretik ez dut ikusi, Ja, igual nik gehiago, Eta, oza, ja dialogu kastu itxatez. Pues ikusiko dugu kutxidazu. Barriro ikusin bida. Kutxidazu bidea Me encanta. Isabel hori, Ai. bai, ze ona. Itzela. Bueno, total. Entzularen galdera. Entzularen galdera, baina horretik beste kontutxu bat. Gaur, kolaboradora barrixe dukeu gerua etorriko da. Ah, vale. Bueno, kolaboradora, berrixe. Etorriko da gaur. ez etorriko da dakigu gaur, gehiago hori etorriko den. etorriko da gaur, baina bueno, haitxotingo gu, Ainhoa Arostegi dela beste kazetari bat, eta etorriko da ona, da ikusiko gu, aber zelan moldatzen da, nire pixuki diz izan. Me encanta, osea, kazetari kontzeptu barruan sartzen dela Ainhoa, zu, ni, osea, hori Claro. bada kazetara izatea, me encanta hau. Bai. Bueno, kazetari batek gauza asko inalditxu. Noski, baina Zeitz. bai, grazia egiten dit, kazetaria gara, eta gaude hemen tontakeriak esaten, esaten la fiesta de las salchichas dela munduko pelikula onena, ba, claro. Bueno, aitzi, kasetarizako gradua ikasi genuen, orduan, bale, Bai, noski, Vale, bai, lizentziatuak gara. Vale. Hori da, lizentziatuak. Entzularen galdera. Gaur beste bi, gure, claro. betiko bi fanek bidali diguten entzulearen galdera, Bai. Mai eta Leire dira, eskerrik asko, amores, maite zaituztegu. Ez balitzuengatik, pues ez geundeke hemen, seguramente, bueno, tampoco, exageratzen ari Ez naiz, baina asko moten dabe. Eta gaina, grau dabe mendipuntan. Garrazik grau dabe. Ja, hori igual gehiagien eskak. Literal, igual. esaten dana menditxi mendire garrazi. Ba, holan grau dabe galderi. Ematen zuten erramun hor. Ja, tal cual duan asia duan. Ai, ama. Bueno, Mai eta Leire, Bai. zuen galderi entzun gau. Hemen doa gure galdera. Zein da zuei gexen errepresentatzen zaituzten outfitazu. Ta, importanti, azezasuk! Aio! Eskerrik asko. Ai, politxo. Kari, zor. Jarraitzu bialtzen galdera geisha ze. Bueno, esango zuet, markinar batzuk, hasi esaten, galdera bialduko estiezela, ez Ia dakiz egia zer. den. Ikusi arte ez toz Gutxiago esan eta gehiago egin, Hoxe beroi, Venga. hoxe beroi. Vale, eta bueno, eta konbidatu buruz berbain gau. Aitzi puto por fin. Puto por fin. Puto por fin, pertsona bat aspalditxik atzetik gabizena, gaur etorringo da. Posible izan da, azkenean. Posible izan da. Hombre, denboraldi hontan derrigor etorri bizan. Ze, ja, esatozu, a ber, osea, ja, zeigarren denboraldi xea, no zetorri bida, hogei garrenin. Bueno, Ja, etorri hogei bizan. garrena egiten badugu, ba, voltatuko da, edo ekarriko genuke, zerbait egingo genuke. Bai, orduan gaur guaz egongo da, nire kontaktutan apuntaute duketan modun, Nerea Mazo Mazinger. Eske Jon Plazaolak pasausten bere kontaktu. Eta orduan, karo, deuketa apuntaute, berak apuntaute duketan. Osea, Jon Plazaolak horrela dauka. Karo, da Vale. imagina ni, Nerea Mazoi, lehenengo egunin idazten, Nerea Mazo Mazinger. Baina directamente jarri zen nion. Ez, berai Ah, ez. vale. Bueno, baina alko Bueno, te pega. Hola, Baina Mati zer ipini. Mazinguita. Edo lako zerbait. Ez que, raroa da, horaitik. Ja, egixe da, raro da, enozela esane. Hor aurrin daukeule, ontsa etorriko da. Bai. Bueno, bazuekin, Bai, bueltan gurekin izango Bueltan. dugu Nerea Mazo. baina lehenengo, aitzi, egiturarekin. Jerreituko
Txurdinagakoa da eta chat GPT-ren arabera gaitasun asko omen ditu. Eskia, surfa, pianoa, hip-hopa, igeriketa. Gaur eliteko gonbidatua dugu eta Olimpotik gurera jaitsi da. Que susto. Beste hainbat telesaietan ikusi dugu. Itxason, Marrafuera, El Silencio, Guazen, Aitaren etxea eta pelikuletan baita ere, hil kanpaiak eta igelak filmean adibidez. Oholtza gainean antzerkian ere dabil eta eskuan mikrofono hartuta erreportari ere ibilitakoa da. Saio hontako gidoia ez du zertan ikasi eta galderak gaur guk egingo dizkiogu. Horretarako gurean daukagu gaur Bilbotik Nerea Mazo Anton! Kaixo neskak azkenean. Mazo Mazinger! Zelan karitxuz. Osondo. Zelankari, por fin etorri za. Ya te digo. Kostata, baina ja, azkenean agenda kuadratu ditugu, gara hiru rubia oso, bueno... De pelo en pecho? De pelo hiru rubia de pelo en pecho... oso aktibak gaudenak, eta daukagula agenda oso, bueno, komplikatua, baina jazta, gaude. Buan erea, bakizua ze pastaten beti, ez que esanen bitzut beti pastate. Ez ga asko ezautzen, edo ez ga eseino segon, oso gutxitan. Baina Baina emotu berba uste. asko WhatsAppetik nik Bai. uste. Bai, de qué? Tia, Liatuta zaudeten eska? ez, baina ez que... Oraindik ez. Oraindik Todo ez. puede pasar. Puede pasar. Puede pasar. Oraindik ez, baina ez que deukezuaz beti sentzazio hie, tipo ezautze garela, derute garela, egote garela. Nik uste indogula berba, entre que, osi, gora biodotzak, no sé bai. qué, bueno, no Ah, sé. bueno, vale. Bai. Zulei azaldu. Claro. Osea, ontaz gain, zuek ere lan egin duzuela batera. Ez, batera baina, ez. Nik osea, hartu neban nerean errelebu. Hori da. Ah, vale. Bueno, bai. Bai. A ber, eske ni sartu nintzen ingora bihotzaken niri zaztien... Erreportari, ezaztien aurreko, bueno, banekixen, aurreko zure lan hau nereak iban aurreko urtin. Eta ordu nik inoan, bai, banik Mazo Mazingeren telefonu dauket, da deitxu inotzen. Hori da. Galdetzeko eta... Ia zelan, oseketan, nire kontausten dana. Baina, alan da, be, dauket zentzazio Ja, izuaz, tipo ezagutzen egote garela, egia da, garela, neupe, ezagutzen garela. neupe. Da berez No ez. sé. Jo, chicas. Igual beste bizitza baten. Nahi baduzuen, ni joango naiz emendik. Osea, me levanto y me voy. No, a ver, Broma, bueno, broma. hasikoan ere atxu galdetzen ia zelan zau esan. Ba, oso ondo nago. Oso posik, momentu vital oso guai baten, nekatuta ere, apur bat, baina orokorrean oso posik. Bai, Bai. que Bai. guai. Bai. Ondolo egiteko azara, de repente kuriosidadea Bai, sartu ondo lo zait. egiteko naiz, eta edo non egite dut lo. Te pega tanto? Gero gertatzen zait askota, bai, me pega. Bai. Por este cutis, Es que... por este ja, colágeno. Ai, ama, nerea Ez, glow broma da. daukezu Orain azala, glow inago baina eukidut. Bueno, en fin, ondo egiten dut lo, baina batzutan egoten naiz berandura arte mobiakin. Oh, Ez dakit gertatzen errete. zaizuen, eta bapatean goizeko ordubiak, y digo, ¿qué estoy haciendo? Bai. Goizeko ordubiak arte. Hainbeste igual ez, baina bai. Ez, bueno, ordu batak zimean dago eta ordubiak ere bai batzutan. Eta da como, momentu hietan da como, eta ez naiz lokartzen orduan, baina bueno, saiotzen naiz mobia usten, eta orokorran itotlo ondo. Guk nerea nahi dugu jakin, apur bat, bueno, ezagutu nahi zaitu guztien, nahi zutan malenek ezagutzen zaitu benean. A ber, ez hau espiritualki. Hori espiritualki, vale. Bai, zuek beste bizitza batean liatu egin zineten, hori ziur. Seguramente. Bueno, Bai. baina nik jakin nahi dut momentu hontan zertan zabiltzan, zaipatu diguzu kamaratzean Antzerkixe. Bai. momentu hontan. Bai. Ensaiuta etorri zaila Euskal Herrire bi aste paseta. Hori da. Orain bastante pluriempleada egia esan. Bai, Bai. Nabila bi antzerki obrekin, osea orain hasi garen Kandida antzeslana ensaiatzen, Patxoteieriak idatzita zuzentzen du, Mikel Martinez eta Supermiren Gaztainagarekin. Vale. Eta hori hasi garen saiatzen, bitartean nago beste antzerki jira baten testigo, Agatha Christieren testigo de kargorekin, eta bitartean nago naiz serie bat grabatzen, jaukotu dela. Salik ez, Ez que ez dakit esan liken, baina bueno, da tipo... Bueno, egotez izate, por si Vale, acaso, baina vale, bueno, vale. sin más. Da Netflixeko serie bat, paper Vale, txikitxo Netflixek, bat, vale. bai, da sesio batzeko ukitut, muy guai. Eta horrekin, Netflix que- berriro ere, porque duela gutxi esan dugu sarreran Olimpon ikusi Bai, zaitugu. Bai. Hor paper txikia ez da, osea, presentzia handia daukazu, eta nik galdetu nahi nizun, ia hau nola sortu zen, edo nola heldu zitzaizun eliteko ziklista baten papera interpretatzeko. Ba, nik sinceramente hori. daukat teoria bat, eta, bueno, kontua da niri kastina iritsi zitzaidan, Bai. Clara Gaien pertsonaiaren kastina egin nuen, Ah, bale. gero beste pertsonaia bat pasatu zidaten egiteko kastina, osa horretan hori ezitzaidan atera, beste pertsonaia, zoeren pertsonaiaren egiteko kastina egin nuen, eta enun berriro zer ere jakin, eta pasatu ziren, hau izan zen igual, zerakinik, otsaila baten. Vale. Eta bat batean, abuztuan edo ustaian, grabatzen nengoela beste, no, ez lehenago, ekainean, grabatzen nengoela beste serie, Marafuera nengoen grabatzen,
Eta, klaro, kastin horretarako galdetu ziguten, ze kirol egite dituzu ez, dakizetan jarri nuen. Triatloia, no seke, pues hori zuek irakurri duzu. Bai. Vale. Hostia, Baina egia da. Egia da. Triatloia maite dut. Baina igual izango esan nuen, ikusten. nera matzela 7 urte triatloien, Igual eta hori puztu ez da zenuen egia. apur Ja, bat. claro, batano, tipo nivel inglesa zituen. Claramente, Claro, claramente. Eta orduan, negoela rodatzen seri hau, berriro, nere galdetu gute berriro, aber, ze kirol, ze jartzen gutanik, 7 urtez jarri 15 urte, sin más, es broma da, baina, como hasi ginen esageratzen gehiago, eta esan ziaten, bueno, bazkenean, dago pertsonaia hau, eta neotu zu izatea. Kausan, ziklista bat, nire teoria da, osea, interesatzen zitzaiela bizikletan ondo ibiltzen zan, no? Porque azkenan gratua zan bizikletakin, ez dakize, eta batzutan horrela gertatzen da, deskartean gatik hartzi zute, ez dute zan naiz, nola kastina ondo egin. Eta zuk ondo itxoz bizikletan? Claro, a ber, azkenean, a ber, ondo... Baina txoen galdera bat, zer da ondo egitea bizikleta? Osa, en Eh, plan... Esan diot, kaiu deukezu. A ber, kontua da, jumarzela kalekin, eta, osea, Bai. bizikletako zapatiak Vale. zoaz bizikletan engantzatuta Claro. orduan, ba, horretako eta grabatzeko, eta, a ber, ez da ondo, baina pizka trebe izatea. Bai, Eta, osa, jende asko- zuetan ez. Ez. Desde luego. beste pertsonaiana egiten zuna, bera esen bizikletan ibiltzen horrela, eta hartu behar izan zituen klaseak, eta, osea, ez dela, Vale, a ber, erreza vale. da, txorrada bat da, baina gero grabatzen egotea, kotxe batekin aurretik, kamararekin, ez dakize, Bai, Claro. bai, ez Bai, bai, ez, ez, bai. kendu Orduan, meritxu. nire teoria da, esan niela, bizikletan ibiltzen naiz, ez dakize, eta esan zieten, bale, pues, bueno, ba, zuretzako papera. Baina, bueno, jagin nituen, bikazin aurretik, ubikatuta ninduten, eta, bueno, pues, horrela izan. Vale. Ke guai. Eta gero bestalde, hip-hoperra zara? A ber, osea, Osea, sin benetan más. galdetzen dizut, Hip-hopa itxozu be, bai? Ez A ber, Baina hori nik ez dut A ikusten. ber, nik txikitan egin dut dantza toda la vida, eta hip-hopa, jazz funk ezakize, baina igual 10 urte ez dudala dantzarik egiten. Bueno, Osea, que hija, bueno. hori zazte. A ber, eta nerea triatloiana, hori? Bueno, pues, identitate krisia bizitzan, sin más. Bueno, mitiko, 30 urteen bueltan beti pasatzen da hori. A ber, nerea, Hostia. baina hori ziz izan, bakizu niri be eskindustiela Claro. triatloia maite dut egiteko. Eta nik esan ebala. Ba, justo esan kamaratzen esatzuetan garai hortan neukezela 50.000 gauza Claro. neukela enporaik. Baina alan da, be, gaur egun be pentsauko neuken niri. Itxoen gauza bat, zeba Niri dugu deke? proposatzen, idatzi diezagutela bioi, eta ingo dugu batera. Aitzi, Batera, jo me veo. bakizu zemat ordu, zemat gauza izen, entrenamentu, gero... Momentu hontan ez, noski, baina imaginatu, ba, otxaietik, edo, bueno, beranduago, edo, datorren urtea, nik ez dakit, baina esan nahi dut. Zuk adibidez batera Egingo egingo genuke? zenuke, bai. Ni zurekin bada, bai, bestela, Nik, hombre, komprometitzen baga bixo da zer iso hartzen Hori da. dugu, bai. Imagineta za bixok txapeltxuaz... Zapel. Hombre, ba, piztinako gorrua zimiko da, ez? Baina triatlo, claro, encanta. triatloia, claro, piscina ere Claro, sartzen da. claro. Karo, eta Ui, imagita ui, za. ui, ari nahi sartzen zulo batean. Ez, baina eske txarna da, karo, horreken inun bakarrik atzera botaten, hori dana gero, retransmitidu mizu. Claro. Nola? Hombre, osea, zuk itxen bozu hori, En plan blog. hori erronken Bueno. itxen bozu, bueno, Bai, bai, bentzen espliko burra uztien, bai, gero zala imaginau, aitzi izango litzake, ai, ba gaur iguz, 5 entrenamentu, aitzi Claro. zelan junda, zuzlan ikusi zani ondo, no sé qué da, bueno, ba, iazta, faltakuz, beste ez dakizemat, karrera da, lasterrez, no sé qué. Hola, Guk geure burua grabatzen. Bai, Bueno, ez dago gaizki. imagita Divertigarria da, Bai, baina imagitan ni nire instan hori izaten damarkineko gentiolan, barguri Ba, motoste. sin más, oitu daitezela, eta punto, sin más. Bueno. Total, nire haitxo zela 50.000 kirol. Bai, denbora libre asko daukat ere, nahiz eta pluriempleatuta nagoen, osea, emate ditute denbora epe nahiko luzeak ezer egin gabe, esan dut rutinarik gabe, eta orduan triatloiaren etorri zitean oso momentu txar baten, baina onaldi berean, porque nengoen langabe nire exakin super txarto, en plan de, bai, eta esan como, behar dut, en plan... Ja, triatloia beste apur bat, zerbait. ez, de Eta repente. proposatu zidaten, eta sanun, Boi. 100%. Ba, venga. Eta de hecho, me encanta, porque, o sea, gaur egun, pues, egunero ditut zeo zer, o korrika, o bizikleta, o igeri, o guai. da, eta eske... Bua nerea, por cierto, Zer? bakizu ikustxe euketela zure guazeneko kastine. ¡Ay, ama! Es que no puede ser. no, Esto me va es a que hau perseguir publikau izan. toda la vida. Bai, Publikau izan. es que publikau izan. Es que izan zan oso fuertea. Ni nago... Ai, nik ere ikusi dut. Aitzi, bai, Ondo. publikau izan. Ni akordetana, Hori izan zan oso... Alesardu izan epaimaikidietako Bai. bat, eta Es que castinge... bideo horretan ikusten bauzu Ainhoa Hierbe barrezka, ahoa tapatzen, porque, claro, nik ez dut abesten
Nerea, Bueno, es que da abostezu igual, es que no quiero superondo. entrar A aquí. ver, No neskak. quiero entrar en este melón. Pues vamos a entrar. Bai, Ze pasa zen, A ver. casting hortan? Jendeak ulertzeko ere bai, bueno, eta nik. itxain. Lehenengo eta bat, nerea casting hortatik zure fanana, así que superondo izen duen. Bai. Bai, benetan. Ai, ama. Ni nire etxetik ikusten, ez du desautzen hau tipi, baina nire fab da. Ke maja, Bueno, ba, saldu zergatik. Bale, ba, superondo itxesen duen akortana, dantzi zen duen, Ai, ama, es que ezin dut, osea, es que- Auzolotxa? Auzolotxa? Beitu, hemen daukagu, ikusiko dugu. Ai, no, por favor, ese no. Es que me puto muero, tías. Gero ez jarri hemen oiane, baina, Es que bueno, os odio, tío. es que nik ideia egin behar du, porque... Ai, ama, es que pasatu eta hain txarto hau ikusten. Bai. Hain beste, nerea, baina kriston ondo bada. Tia, no. Beti daukagu bideo bat galerian ezin duguna ireki. Osea, hori horrela Ja, da. bueno, guk gure asako, bai, fijo, Ni badago nire galerian bat, konkretamente, pertsona batekin liatzen, ezin dut ikusi. Ezin dut ikusi. Es que Nik ez ziot bez ikusi, grau gendu nahizi programa bati publizia ditzen bisok. Ah, bai, Hori ziot ikusi, Aitamari. Kontatuko dio gaur ereari. Ikusi. Aitamari programa gazteentzako bideratua. Joan ginen premier, orain ikusiko dugu. Ah, mira, aquí está. Ai, Además, es que no la puedo ver mejor, esto, la por favor. mejor. Bueno, Ai! ze pena, ez dinosu zabaldu. Listo. Pues Bueno, ¿a quién tenemos aquí? Ai, ama, es que qué puto cuadro. Así, directamente. Nerea, niri me encanta. Kogiñarekin Es que, tío. Normala. Ez que onena. Es que ricasco, man. Qué maja. Ai, Nerea. Ja. Qué mona. Ze, hau du noiz da? Pues ia oindala marrurte. 2027an. Dira sortzi. Buah, eta gaina hori da gero, akortana, juergan mutrikun ikusi ginen behin. Claro, es que, Oh, claro, es que zuken inuzun ezautzen, baina Claro. guk zu bai. Orduan esaten duen, ai, Nerea, Qué mazo. fuerte, it's famous. pues bai. It's famous. Bai. Guazenek daukana da, que azkenean Euskal Herri mailan batean zara una estrella, no? Ostra, claro, es que Ai. zu... Estrella adolescente, estrella Universo Disney. guazanen egon da za, claro. Datozen hilabeteetan nunbait ikusiko zaitugu, proiektu berriak dagoneko egin dituzunak, baina ez direnak atera, badaude? Ba, ez. Bueno, orain grabatzen ari garen seria, suposatut estrenatuko dela aurrengo irailean edo. Vale. Vale. Baina momentuz hori. Kastingak eta, baina bueno, momentuz ez daukate ikusentzunezko proiekturik a la vista. Badago como la ametsa hundirik. Zein da. Bai. Osea, nire ametsa edo nire, izango litzateke izatea aktriz internacional, baina, osea, Frantziarekin. Daukat horre harremana. Bai, Ba, ni bizi izan naiz Frantzia, lehenengo batzen joan nintzanara interkambio bat egitera, gero Erasmusa ez dakize, gero Pariseko neska bat etorri zeniekin bizitzara urte bete, gure etxera, orduan, daukat como oso harreman bastante... Loturi. Lotura daukate Frantziarekin, eta gustatuko litzaiake, egitea, Qué guai. izatea una Rosi de Palma, edo una Victoria Abril... Ez dakit. Lortuko duzu, Zelako- Nerea. Bai, Hollywood eta, pues me da un poco igual, sinceramente. Baina eukitzen noiz behin kalanak, bueno... Oso gaztiza ondino, Nerea. Ondino bidi luzida. Ibilbidi oso You luzida. never know. Nik alare esango dizut, zara Frantziaz ondo hitz egingo duen bakarra. Ja, Porque, hoxe pentsau neupe. osea, diot, nork gustu gaitu frantsesak. Eta pertsona bakarra ja. Frantzia zafan euko da bena, Beste ni gustatzen inor ez zait. dut ezautzen. Francia. Hombre, nik ulertze dut, a ver, osea, ez ditut plenamente defenditzen, porque, en fin, Oso raro dira, Oso raro dira. raro Baina nik esperientzia hona daukat, orduan, esango izut. Ja. Akorta sari, bueno, hau esan Frantzen izen, Baina atzenengo ziparaldi nago ginenin. Eta Ez esan Frantzia dela, etorriko dira. Ez, Bueno, ez, eskori, ez, pentsatzu dela nire lehenengo bikotea frantses bat izan zen. Bai. Ja me joderia, Nerea. Ez da juna iparaldin. Ostia, baina es fuerte, claro. Frantzesez eitxezen duen baina. Bai. Eta nik oso txartitza egiten nuen orduan, porque, osea, da justo iritsi nintzenean Frantzian nire klaseko tipo batekin, Tom, hemendik musu bat, je t'aime. Je t'aime, Tom. Je t'aime beaucoup. Bai, ama. Eta bere aita zen futbolaria. De hecho, bere padrinoa Zidane da. Esto es fuerte. A ver. Bai, Esto es fuerte. Txoin, A ver, ondo ulertu badugu. Zin da zidan, futbolanik gitxi. Zinedin Zidane? Zidane. Zizu. Ez dakizun ordean. Zin da zidan, zizu. Zein zabarrezka, hostizio. Eta ez hori zara, tío. A ver, Baina nik zer da? sinceramente, nekien nor zen Zidane, Ja, zuak izun horren. Kalbo bat, no? Tia, Ah, ez Zidane, dakit. Zinedine Edo Zidane. begi urdina, kalbo eta Bai, begi urdina. Zidane. Zidan, kalbo eta begi Ez urdina. da Real Madrideko entrenadore izan?
Baita. O sea, Real Madrideko esto jokalaria. Bai, bakizinan. Bueno, pues hau. A ver, hain gutxi pelatzen digu. pues hori da bera hainbeste Itxebitxi. pelatzen Hoi da. digu. Ui. Vale, dago Tom planoan. Tom. Ta orduan, zein da Arbola? Arbola. Osea, niliatu nintzen Tomekin, zela Bai. nire klaseko magisimoa. Bueno, zure exa. Nire lehenengo rolletea. Bueno, exa esan geu. Hori da, Dolan nire esan geu exa. Zidanen... Eta Zidane da bere aita bitxia, hori da. Itxebitxi. Eta bere aita zan futbolaria, ez da infamatua baina bai. Vale. Eta bizi ziren kriston kasoploi baten, que flipas. Wow, Ai, eta ama. zu kasoploi hortara joaten zinen. Bai, egon ginen bilabete, te quiero Eta zelan decir. esatzen negea. Nerea, mon amour, nerea. Mon amour, negea. Ez que jo, iparaldera jungenin danaolako entzut gendun. Osa, Claro, frantzes pilo bat entzut Claro, gendun. claro. Wow. Etzi berri. Aitzi a ver, nik ulertze dut ematu bela pizkatere bai, como... Bai, bada. Jo, bada. hau kapituloi da gero, gentik esan Nola da dau. sexua frantses batekin? que te voy a Tía. contar. Bueno, Ez que diot, dira oso frantsesak, Ez dago dakit, estigma osea- bat, baina oroar bada oso pasionala Frantzia eta harremanetan eta maitasun alpagi, ez, apur bat. Ez que nik Ez ez dauket dakit. bape romantizaute frantze gix esan, Ez baina, Zero. koño, frantsesak badira Bai, superintensoak. pogi eta, bueno, pogi... Bueno, eta ni bizi izan Ez dira nintzen intensoak frantsesekin. frantsesak, dira bastante Ui. sekoak, de hecho. Bai? Bai. Bai? Seguro que baietz. Guzan da gauza gitxe Eta gisa. gauza gitxe, bai, ez dia oso... Vale. Bakizu zer ingo gun, eskak. Apur bat zerriak dira frantsesak, Ingo guna, jakariz, tarti zarratu, eta jarraitxuz, eske bestelan, gabiz, frantzesei buruz txarto esaka. Bueno, bueltana, eta gurekin daukagu kolaboratzaile ezinezkoa hau, berri bat. Ainhoa Arostegi munduko kazetaririk eta pertsonarik oberena. Ai, exagerada, no? Bueno, Ainhoa, ez exageradi ez. Ongi etorri, Aino. Ainhoa, txu. Literal, el premio Pulitzer orain bapatera. Favoritismo. Eskari, bueno, zure lehenengo kolaborazio benetan zabizen. Bai. Galdetik gotzun nerviosa za. Bai, asko, baina bueno, zuekin. Vale. Claro, lasai, hau zure Tranquila, etxea da gutxia. badakizu, jendeak ez zaitu epaituko, beti dago pringadoren bat, zerdera kadaketa ateratzen, baina Bueno. tranquil, porque zu normalak dira. Así que... Gaina gaur supergai guai bat ekarri zu ez. Bueno, Bai. gu olako gauzei buruz berretan asko teginen pizun. Bai, Aino, zutanik osea, asko. Vale. Bai, esan duzu haitzi jendeak ez nahuela epaituko, baina eske ni... Epaitzera jendea zatoz. Epaitzera etorri da. Ba oso ondo, kai! Vale, gauza da, osea, ni pertsona alaia, osea, maja naizela, baina Bai. nire plazerra, osea, niri bak espirituala ematen dit. El chisme. Jendea kritikatzea, bai. Batzutan bai. Jendea kritikatzea, osea, Bai. niretzat da, como... Gelditzen zara a gusto. Eta gaina ez kritika utxarreta, kritika txorra gaitxik, oza, malizu xabalik, txorra gaitxik, oza, imagino, ba, ya está, etxate guztean bere no seke, listo. Bai. Baina, hasi baino lehen, osea, gaurko kritika hasi baino lehen, galdera bat zuentzako, txikas. Zein da, osea, inoiz egin duzuen gauzarik soroena. Osea, pentsatu... Ze zentzutan, no sé, esaten duzu. Frantses batekin egon. Estás loca. Adibidez. Ostra, ba, ez dakitekari. Bai, en plan de, estás loca, estás pirada. Osea, nik beste egunean bizi izan un egoera bastante incomodísimo. A ver, konta. Eta es que la estaba viendo venir, hori da okerrena. A ver, konta. Egon nintzen egoera baten, es que... Pitidoa jarri daitezke. Ez, osea... Eta bigarren aldia da gertatzen zaidala nire bizitzan. Hostia. Osea, en plan, geratu pertsona batzuekin, en plan, es que ez dakit nola saldu. Bueno, básicamente, proposatu zidaten trio bat egitea, baina ez explícitamente, ¿sabes? Osea, nengoen, osea, geratu nintzen pertsona batekin, laguna Bai. dela lagunduko ziala gauza bat egiten, bere Vale. bikotea zegoen etxean, Bai. eta ni baino bastante nagusiagoak dira, bale? Osea, Vale. eta pixka raro izan zen, eta como que komentario asko ez dakiz eta ni en plan, no iréis por ahí, eta bapatean ikusi nintzen haien etxean, en plan de, hostia, uste dut pertsona bi hauek nahi dutela egin trio Bai, bat zer? nirekin, me está dando un puto asco del horror, Zer? eta ni en plan, bueno, Ja, segin zenuen. deitu nion lagun bati, en plan, aritz mesedez deitu. Ze fuertea. Ai, bai, zera ensaioa, banoa. Eta eski ez da lehenengo aldia gertatzen zaigana, porque behin, antzerki klasean nengoela, tokatzen zitzean, estena bat egitean klaseko neska batekin, geratu ginen ensaiatzera bere etxean, eta bere mutia etxean zegoen, eta como que tipak, no, porque... O sea, que proposatu zidaten. Eta ni en plan, Ama. por favor, que me deje de pasar esto, incomodidad. Orduan,
ez dute zer lokorik egin, baina gonaiz egoera loko horretan, eta gero Ze etxera fuerte, joan da. madre mía. Zer gertatu da oin? Nerea ezabiz benetan. A ber, baina, a ber. Bai, Eta hori zena? aste honetan gertatu zait. Eta Wow. gero joan nintzen etxera con una sensación de, ¿qué acaba de pasar? A ber, nik nire lagun bati hori eneukixo ingo bez. Ez, ni Es que Osa, zure lagun edi. Es que ez dia lagunak, da ezaguna. ezaguna lagunduko ziala Kolegeo. gauza batekin, eta efectivamente tenía otras intenciones, más Bai, que bai. ayudarme. No? Pero bueno, Ai, ama. sin más. Bueno, Ainhoa, guk ez dugu hau superauko, así que jarraitzu zure total, tartiaz, total. bai. Vale, osea, hori zoroa da haien partetik. Hori da gertatu zaidana, baina ez dut, Claro, zoroak Bai, haiek bai. dira. Baina ez dut egin triorik, argi utzi nahi dut. Bueno, Por si- daingo bazen du beste ez etxaren. Bai, bueno, baina ez da baina kasua, ez da kasua. Vale, hori zoroa da, osea, haien partetik, estan pirauz. Bai, ez? Osea, Baina, nirea zen como más, bueno, eske azalduko dizuet. Bai. Uda honetan kastinak egiten egon naiz. Bai. Eta, bani galdetzen nien, a ber, zergatik zu hartu behar zaitugu eta ez beste inor. Eta esaten zidaten, bani super zoro nago. Eta ni, joder, hainbeste jendek hori erantzuten badu, no sé, ni jakin nahi dut egiten duten, zoro egoteko, no? Hori da oso conquist Oso casting, tipiko. oso ni nago burutik jota. Bai, da, como, Eta gero zora erantzune zaude. beti da, zera itxik, ai, nire lagunekin, no sé, dantzan eitxo. Bai, eta ni, ja, osea, luzen puntu bat nik esatu nuela, vale, zergaitik zaude, hain zoro, osea, jakin nahi dut. No, ez que, parandan irteten garenean, bani dantza egiten dut, ez dakit nola. Gizakia Edo ni- zara. Bai, edo pinu egiten dut bapatean, a ber. Uy, se lo quito. Hori, ez que hori ez da zoro Hombre, titiak egotea, atatzen osea. badituzu, pues igual si estás un poco loquita, pero Bai, sin bai. más, tampoco... Bai, borduan Baina- hori, badakizu zein den mitiko meme de she's so crazy, love her. Bai, jarriko dugu Sí. hemen Bai, entzulek jakin dezaten. Hori da, tipa bat hartzen duela, ez dakit, una bolsa de patatas edo, eta buruan vale, jartzen ja. duela, eta esaten duela, ba hori, eta eske jende mota hori, osea, benetan amorroa ematen didala, osea, da como, ai, super zoro nago, ez, osea, daukazu infinito bat hemen tatuatuta, osea, ez zaude zoro, osea, ez zaude. Edo, ai, super zoro nago, no sé, niri fluitzea gustatzen zait, super espontaneoa naiz, ez, osea, aste osoa daukazu planifikatuta Google kalendarren, ez zaude Literal. zoro. Eta ez da Literal. zer gertatzen, osea, ez da zer gertatzen benetan, osea, arrunta izan. Ez que, super zoro nago. Ja, gertatzen da igual, kanpora begira nahi dugula izan bereziak, no? Como naiz... Eta zorotxu izeti de guai da, tipo... Misteriotsu. Bai, ondo ikusten da, ez? Ai, zorotxuna, edo zeitxatu. Osea, baina, Ez, eza. benetan zoro Ez bat dakari. zaude, ondo, osea, super guai, baina zorotxo egotea da, como... Ai, no, zer da benetan zoru izeti? Ba, benetan zoru izatea, no sé, da como, ba, begira, ai, super zoro nago, ez, osea, zuk egin duzuna da, aterpe batetik bestera, korrika egitea flekilloa ez bustitzeko, osea, benetan zoro egongo bazina, ba, motxila bat aterako zenuke euripean, bikiniarekin, betako betaurrekoan, betaurrekoekin, eta igeria egiteko txanoarekin, eta hor kalerdian, ba, putzu batean, natazion sinkronizada. Claro. Honek bakizu seria akorda bera itxosten, gero datorren nahi, hori da pixka libre albedrio, ez? Bai, bada libre. Bai, erabiltzea Bai, zure ez? libre albedrio kaosa egiteko, jazta. Claro. Ja. Kaosa hautatu eta ez dakit nahi duzuna egin. Benetan zoro egotea da, ba, ez dakit, bapatean, no sé, bi kalatxori, hau da, basado en hechos reales, vale? A ver. Bi kalatxori baitzea, korrea bat jartzea kalatxoriei. Zer da kalatxori bat. Kaiua, Itxaskaizu. Bai. Skate bat hartzea eta bi kalatxori hoiekin eta korrea batekin, En plan ba, husky. kalatxoriak zuri arrastratzea skatean. Osea, hori nire herrian gertatzen da. Wow. Niri bakizu zen momentutan sentitzen nahi zen, en plan, esatu dela, buah, tio, estoy lokisima. Baina, esaten dut, osea, esaten dut nire buruari daukadanean vergüenza jena aurreko gauea pasatu naizerako, edo parranda bota dudalako, kriston pedoakin jendeari hitz egiten ez dakize, buah, tio, estoy lokisima, que dije, tal. Osea, zentzu horretan bai esatu dut, buah, tio, que mal, Baina hori ni peno los ezagote. Baina, claro. Baina beste zentzu batean Baina beste ikusten zentzu dut, baten, bai. sabes, baina esatu bat izte. Eta ere bai esatu dut, que loka estoy, diru asko gastatzen dudanean zerbaitetan, en plan de, erosten dut hau, tio, estoy lokisima, tio. Baina, bueno, pero no, baina ez da en plan, buah, que loka estáis, como no, tu. Ja, Estás loca, es tía. que Ez daukazu dirua. ze lokanago da aize berezian naiz. Osea, Claro, sinonimoa da. Oin imaginetan Ainhoa, amendik aurra kastinek eitzen azte zarenin pertsona batek hauen zuen badau, hasiko izela zuri kontean, behin jun
nintzen, metrora, salto ineba, no sé, osea, derrepente kiston historixak. Es que hori da zoro egotea bestela da, pues sin más, zure bizitzea, pues ser humano bat, hori da, bai. Batetik 10 zuainoa zenbateko zoroa zara. Ni, osea, benetan, hau kritikatzen nago, beraz, ezin dut esan super zoro nagoela. Basa pixkate. Ez, osea, Pixka bai. pues normala, un bost, no? Bost bat. Ba, nik 6 zazpi izango neuke. Bai, osea, niretzat bost da estandarra. Pertsona normala bost bat da. Osea, gogoratzen dut bat, behin, irten ginela Lekeition parrandan, eta ni Bai. markinan aparkatu nuela kotxea. Egixe. Eta batean hor gau erdian, 12 edo 11 erdietan, batean nire aitak deitzen dit telefonora. Eta ni, zi, eta Ainoa, zergaitik deitu dit ondarruko ertzaintzak eta esan dit zure kotxea daukatela, eta ni, ba ez dakit, osea, ez dakit. Eta justo deitu nuen komisariara edo, eta esan zidaten, bai, eski utzi duzu kotxea aparkatuta markilan, freno de maroak kenduta, eta barruan giltzak sartuta, eta ni. Eta pixkat kotxi jauzitxe. Sopleaki. Bai. Eta ez, osea, benetan izan zela, pues Malen eta ni, osea, ez ginelako ikusten ez dakitzen Denbora bat batean. Eta ilusioa. Horrenik etzeunden... Ez. Ah. Eta izan zen dela emoción, osea, Malen bonito. ikusi nuen eta dela emoción. Dela emoción. Bakaitzi nintzen kotxe. Bai. Wow. Hori itzela izan. Wow. Baina hori da, sin querer, ez da nik aktiboki egin Ja. dudan lokura bat. Bueno, bebai zabatzut horregunin, mobile apurtu jatzun, Egia da. eta bertan goxin, derrepente eltzate mensaji, ez da, Doraemonen mobiletik, beste mobil batetik, eta ez da, bueno, mobil apurtate, baina jungona, ez dakit markineko bide, baina karteletan behitzan oie. Eitxain, Carmen Goitzurrixen ordu hontan. Markineko Carmen Goitzurrixen. Badakite. Bai, badakite, askotan ez dut. Eta hor gatu ginen, imagina ni amaiketan Carmen Goitzurrixen holan inkomunikaute, derrepente, karo, emozio hie bider bost, derrepente agertzen da inoa, gumobi, bari niola, eta orduan itxigen duen ja, freno ipini barik, eta, bueno, zema. Hori, zoroa izan baino da ardura gabe. Osea, Bai, zergatik ez da. Bueno, aitzi, ez da ardura gabe, da Feliziana. Momentuko felizidadi. Bai, ez Zuk da ardura gabe. ardura gabe deitzen duzunagu, Feliziana. Feliziana. Ni zero zoroa naiz. Osea, ikusten Bai, da. Argitan. bai. Aitzi, gauza esango zuen. Zero zoro. Zero Esa- lokita. Ainoa galdetu benin zuekin deko zorokerixak, niri etorriate zure bat. A ber, Zein. Ezin da kontau, ez? Bueno, igual kontatu. Ez dakit zein kontatu nahi duzun. Txixe izan zen diskotekako tipua, Tia, osea, barkatu. Barkatu. Hemen utziko dugu. osea, titular horrekin, niretzat hori Hori da zerri bat izatea. zorotasun eskalan. Osea, eta gero deuke alpeixetateko ez da, zero lokita dela. Osea, Momentu Bueno, hontan sin más. horrela sentitzen naiz. bueno, Eta hau aspaldi izan zen. ez hain aspaldi. Bai, Malen. Aspaldi. Bai. Bueno, Ainotxu, eskerrik asko, zure zoruen ganako kritiki gaitxik. Bai. Esperot, zoruk ondo hartzi eta zoruk ez dizenape, bueno, eta txarto hartzen badabe, bale. Osea, nik hemendik mezu bat bota nahi dut bukatu baino lehen. Benetan, zoro bat zaude, superondo segi horrekin, osea, munduak jende zoroa behar du, baina zoroz bat zaude, mesedez, ondo. jazta, onartu zure arruntasuna eta bizi-bizitza, Hori da. Izan zaitez, arrunt! Bai, kolakau bat hartu ederaketan, eta oera, Izan ja, zaitez arrunt. jazta. Ya está, total. Eslogan. Eslogan, izan zaitez arrunt. Edo benetako zoro. Bai. Eta Hartu bide bat. edo benetako zoro. Bueno, Ai, eskerrik ama. asko, Aino. Eskerrik asko, Beste bat Maritxoi. arte, ze hau ez da azkena izango. Zer diogu? Zer diozu? Vale, hueltauga, eta oindator gure tarte favoritu. Bueno, bigarren partida, hau baina, aitzi, zelako barrik ibili gendu zen bileran Bileran. beretan zebizekun? Oianek esplikauzkunin, algendu lehin nire amazoaz gutizi askea, eta gero, karo, nik hori nirea esplikau binotzen. Nirea zeu lertu zen duen amendidanetik, entzulik pixkat kokatzeko. Itzei bar dugu, Nik azaldu behar dut. Bai, azaldu, Bai, azaldu. baina oinarria da gutizi askea da gaia libre albedrio Bai. moduan ezagunagoa. Bai. Izan da, TikToken eta horrela. Bai. Ze ulertu duzu kontzeptua gandik? Osea, niri malenek behaliz TikTok batzuk, eta horregatik ulertu dut, badela, norberak hartzen duen erabakia internoa nahi duena egiteko, eta Hori da. kontsekuentzia horiei aurre egiteko kontsekuentziak egotekotan. Eta zuk bializkidasun estoak dira, adibidez, tortilla azten baldin banaiz jaten, erditik. Edo, osea, izatea pizkat anarkikoa moduan, Ja. ez? Edo, izatez, osea, benetan
izatea kontziente nahi duguna egin dezakegula. Bai, Horrelako zeu zer. bai, horri lotute gauza ez oikuk. Hori da. Hori da. Osea, Eta legalak, gizartin- esan nahi dut. Bai, osea, gizartin gauzak eitzeko era bat da normalin, Hori da. edo era oiko batzuk daz, bat edo batzuk, baina Bai, kulturalki, sozialki, hori da. horrela ezarri Ja, direlako. holan esarritxego esan batzu daz, eta gero gutizia aske honek akordau ere itxosku, beste modu batzu be badaz, nahi txe eson hartute egon, Claro. badaz. Orduan, karo, guaz egin horri bueltaka, eta lehenen kondorixu izan, Nabil, pixkat barkatu, gutizia Nabil. askean azela itziaz konparaute. Bai, barkatu, egon naiz bilatzen zaborrontzian egonda. Bale. Ez dakize Hori izan lehenengo momentutan, kondorixu. baina eske egin nuen dokumentu bat, pues, nire adibideekin eta jo, pera mandit ez topatzea, porque digo, eta orain esango dut. Vale, eta bileran, zer? Si vas Esan, eta bileran, konkluitu genuen, garela oso desberdinak, Bai. eta bakoitza, osea, zuzarela super libre albedrio... Ez, ena super libre albedrio, na, bueno, zu baino Bazara, geixa. joango gara konturatzen, zu bazarela eta ni ez naizela inbeste. Hombre, ena, Carmen Goitzurri xentutxotan, Ez, bueno, bilerak eta bilerak daude. Baina, bilera zenuen, bueno, baina igual... Ez, esan eban, non hor bada geixa besti baino ni nazela. Bai. Ni geixa nazela zu baino. Ni konsideratzen dut zero. Zero, naizela. zu zero Bai, za. libre albedrio. Ni zure timeko nahi uste dute. Osea, pentsatzen nengoen eta niri libre albedrioarena etortzen zaidan lehenengo gauza da, tipo, sexuala eta osea, maitasunaren inguruan. Vale, Libre albedrio. Hori da, etortzen zaidan burura, entzuten dudanean libre albedrio. Baina ez zait okurritu ezer zehatza, osea, ez dagoat, ez dakit. Beitu, nik emango dizut adibide bat, Malenek askotan Zer? egiten duena, eta nik sutu egiten nagoena. Pentsau baino, osea, esan baino harina Tortillarena. pentsau, Bai, Ah. zuk esan duzu. Tortillarena, bai, kari, hombre, hasiko naiz ni hemen mierda Be. ateratzen. Tortillarena, zuk esan duzu, oso zalea zara, tortillaren zatia erditik edo beste eskinatik hartzeko, Kariño, Ja, ez dut hartu eskin- erditxik. bueno, Inoiz erditxik, ez edo dut beste hartu eskina, erditxik. hasita ez dagoen beste eskinatik. Eta niri horrek, Toka mate izu. baina esagerau. Ja, baina eske niri be bai ez eukitxik libre albedriorako askatasunek, ulertzozu? Osa, niri be motozte toka, de repente, amendik zati bat hartzen bot, derrigor amendik hartu biarrizetik. Nik ez zaitute derrigortzen, Ja, baina esan itxozu, da, emoten dau, gutizia askea txarra dela, da ez da txarra, Beste askatasun ez bada. manipulatu, ez Orduan, manipulatu. ez, baina, bueno, nik Manipulatu. gutizia askea defendatzen dut. Behitxo, niri okurri baten, ze askotan eitxe gendu zen honaz txistik herriko jaixek eltze zinin, okurri bate, vale, gutizia askea, oza, dano gau itxute, etxeko dutxan dutxau bigarela, etxeko, bueno, garbi itxasunen bigule etxin, eta kanpora urten bigarela garbitxute. Bueno, edo gimnasioan ona izaten da. Edo gimnazioan, bale, edo eskolan gimnasia eta gero. Baina, eta imaginau, de repente, bajatze garela kala eta, hori, badibes, itxurri baten, Eurixakin igual. eurixaz edo itxurri baten, de repente, aste garela garbitzen, hori behizango litzake gutizia askea. Zeiritzi Ez? daukazu. A ber, nik eneuke ingo holan, baina bestait, imagina, oza, berez asteza pentsan da, danada, eitzen asti. Osea, nik uste dut dagoela ezberdintasun bat zer nahi duzun egin eta zer alden egin. Osea, azkenean libre albedrio hori Hori da pentsatzen dut nik nire zuk ados. egitea nahi duzuna, baina ez eukitza inungo represalia txarrik, Claro, sobre todo claro. bestekiko, Karo, eta karo. zurekiko, pues ere ez da ez, osea, pues, ez dakit. Karo, Baina Baina nire... eske Ez daukat honek guztiz kontzeptu- argi kontzeptu, osea. Berezko, honek kontzeptu berez dan hartzen dau baitan, Ze gauzida, Claro. ze gauzida niri gutizia askea ez dizen gauza asko behalgat ez txarto bintxan du. Ze imaginau, supernormalizaute da, ez dakit, ez dakit ze dauen supernormalizaute txarto bintxan zatena, baina... Bueno, badibidez, nik esango dizuet, Zer? neskak, baten batek, egunen batean, gaizkitz egiten dizunean, eta Adibidez. muturreko bat merezi duenean, pues nik uste dut, batzutan, muturrekoak eman behar direla, fijate tu. Buf, Bai, nire aitzi, bai. baina eske holan azten baga... Bueno, baina da, osea, Ja. hipotesi bat, Muturreko kontzeptuala. Bai, Ja. badakit ez da idilikoena, eta, bueno, gerrak sortuko liratekela, eta, baina esan nahi dut. Bai, de repente, batek zerbait esate dizu, toma, ala. Ni pentsa neban honaz bebai, bilustasunan asuntu. Pentsa beneban. Zesan eban, bale, imaginau. Claro. Imaginau baudan, beru da. Eta plaixen super normala da, egoti dano titi biztan datangan.
Eta Baina- errepente gartzen duzu hanka bat playako marratik. Ez que gaina Holanda, Claro. Eta Zara, ja, bai, ez que gisa, ni plaiko paseora juten bana tangan eta Titibistan? titibistan, hori da alarmetako Claro. moduko. Baina ala Baina, ere, karo. nerea da, legearen mugaz, aparte. Bai, esan nahi mugaz dut, gaindi. Hemen legeek ez dute importa. Da gehiago, badibidez, pues jo que se, zure sukaldean sukaldatzen zaudela, ontzat ematen da, zutik sukaldatuko duzula. Claro. Eta zeba ezin dute eserita sukaldatu. Ez que Claro, Zen, claro. ja. Nik hori egite dut askotan, igual, konpondu behar naiz, konpondu. Nire, pues, igual, esnatzen naiz super txartu ezakize, eta esatut, bale, gaur daukat lana ezakize, gero jun behar naiz, eta esatut, zerbait egin behar dut, nire aurpegi eta nire gorpuzakin, eta igual, egon behar naiz, kesi, hilearrizatu ezakize, eta hor hartzen dut banketa, Eta eserita. esertzen naiz, Claro. komunean, eta eta igual, egon naiz orduete, eta Eserita, que gracia. eserita, eta esatut, eske, esto no... Jarri osea, txoitxozu, Bai, batzutan bai. Beitxo, Bai. Beitxo, urrengun tente itxoten nin, akorda bera ingotzen Claro. nire ura imalen gutitxe azkea dukezu, Nik ezin dut. Claro, eske gero batzutan ezin da, porque ni eseri egiten banaiz, Ez osea, heltzen ja izpilura. zutik ez naiz heltzen izpilura, pues eserita imaginatu, claro. Komuna ipatu duzuela, Zer? parkatu. Zer? Ni dutxatu egiten naiz batzutan, argia itzalita edo argi txiki bat piztuta. Osea, argi nagusia itzalita. Claro. Probatu. Bai? Bai, probatu. Bai, nire bai. Eta libre albedrio izango litzatek ere bai txiseita dutxan. Hori oso komunitatea, ez? Nik askotan Nik itxot. ere. Edo txiseita zutik. Buf, hori Nik batzutan- nire laguna, bueno, noi esata. Guk ezin dugu, zutik egin. Bai, hileike, joder, hileikela, nik eiot. Hombre, eta itzi super komoda, Eta bodixaz bai. Batzutak son pereza matit, agujeta ditu danean neskak. Hileike bai, tente. Kriston agujetak iranketan? Aitzi gero erakutziko zuzela No me nintzenan. Ni juergan askotan eiot. Hombre, Txixe, tente. hombre. Eta Baina jente hankak askok. zabal irekita, ez? Ez? Bueno, depende. Depende. Baina itxoen gauza bat, osea, zuk pixa egin behar baduzu, prakak jeisten badituzu, ezin duzu. zutik Baina pixa etxean egin. alditu zuken du prakak. Eta, ez baina aparte... Baina etxean zeba egingo zenuke Aitzi, zutik udan, pixa. imaginau, udan Agujeta goni dituzulako eta daukezule, zizaelako eseri. Beste, Imaginau, udan gona badaukezu ipinitxe. Adibidez. Ez naiz oso gona zalea, karo. Bueno, baina bardin da. Bueno, edo prakak pixkate zabaltzu dizenak. Aparte tozu, Bueno, eta eta jazta. Nola aparte tozu. Da aparte dozu tangiolan, da Eta jazta. jazta. Baina hortarako eseri. Ez. A ber, neskak. Gutizia azkean ere. Gutizia Gauza bat. Ze plan dimitzu zelan Jeisten enbidan. baditut prakak orain. Eta hor lurrean badaude. Baina prakaluzekin ez da barixo. Hori nabil esaten. Claro. Claro. Ez, baina imaginau adibidez udan prakamotxak onaino ukiko bazen duz prakak bitxaltzau. Imaginatu galtxatuta nagoen. Vale. Ba, itxosu, aparte tozu pixka, Claro. onan literal, klan gero itxosu, trrrrrip, da txor urteatzu onan rekto. Hori ere, imaginatzen dut, daukazun tortolaren arabera. Edo daukazun punteriaren arabera. Terixi Ja, da, bai, baita ere. kalkulaba mizu. Ja. Hombre, gero, bueno, oza, bere arriskua dauka horre. Bere arrisku duke. Baina, bueno, komoda da, eta nik askotan egiten dute. Udan parrandan, ba. Bai. Bai. Bai, zelokitak zareten, neska. Bai. Ja. Ba, que sepastan dan gutizia askeaz. Ezin dala beti egin. Ze jentik ez dago nartzen orokorrin. Claro. Ni akordetana, Zer? ni akordetana saso baten, emostela, karo, guk eskatzen jatouz, eskatzen dugu maixetana. Baina salan, zu etorritxesan iretxa, daukauelako maitxu txiki bat, super baju. Emoten da bela Doraemonen da estiloko hora los lejan. Bai. Osa, maitxu bada baju. aurrekoa. Ah, vale. Bai, baina super baju. Eta asnitzen saso baten, tipo, hor, nozinbein, telebizinean aurrin eta jaten da no seke, baina, karo, nire gurazu, malen horrez, no seke. Karo, orduan beti ez da... Jan, amen, ez da izer, amen, ez da izer, holan. Ez que nik sentitzot gutizia askeak hori deukela. Ez pasa bakarrik edo bizi oso gatsa da oitxurak, eta logiki deuke, ez? Ezalan, ba, igual ezikintzeko, gau besti logiki deuke horrek. Ja. Gero baita ere da, naiz eta guk ez egin, zer egingo genuken hau kontuan izan da. Adibidez, zu ezo azkaletik puzkerrak botatzen, bueno, edo bai, isilak badira, adibidez. Claro. Baina, zeba ezin ditugu puzkerrak bota? Ja, ez que Claro. zer etxea txartik usitxe puzkerra Puzkerra botati. bota duzu? Ez. Es que justo... zergatik da, Ja, Egon eixe da,
Segetxi da txartu ikusitxo puskera botati. Mundu guztiak botatzen ditu. Bikoteren aurrean botako zenituzkete buskarra bai, Nik nire exarekin lehenengo zitan bota nuen. Oso ondo. Ostra, itzitzela. Hori terapia botako txoke. neukez. Bai, eske irutzen zait. A ber, baina eske supernaturala da, osa dinot. Eta korroska botati bai. Hombre, egia da, puzker horren usaiaren arabera. A ber, kari, da txarra baukezu zer, eske zizu kontrola. Hori badakizu, Claro. bota aurretik badakizu usaia. Ez. Badakizu, bai. Ba, nik ez dakit. Edo adibidez Kontrolatzen izan leike astea bazkaltzen postretik, no? Hori izan, Adibidez? Hori, That's it. adibide bat izango. Adibidez. Vale. Adibidez, Jatea lehenengoz, gazta tarta, gero makarroiak, Hori da. eta gero adibidez. Babarrunak. babarrunak. Bai. Adibidez. Edo asko irakurri izan dut, adibidez, pues, gozaltzeko makarroi plater bat, gozaltzeko, hori izan dugun, babarrun batzuk. Zergatik ez? Zergatik ez Claro. dut gozaldu izozki bat? Ah, No zein iziot hori. babarrunak gozaltzeko? Ez, baina aurreko gabeko sobra gozatzeko, Claro. bai. Pizza. Ze bat alder, Bai. babarrunak gozaltzeko? A ber, bai, edo betxu, beste saso baten supermodan ipin izan, da nik hau pentso no zeiotela, esate ben, lehenengo suavizantia gero txampu. Dani olo bole. Ba, lehenengo Nik no suavizantia, zin gero dut, baina... txampu. Ez, Ez. ez, enau konbentzitzen. Ja, Enau konbentzitzen, ze gero estropajules gatzatzu. Baina, bueno, ba, ez dakit, alrebes, gauzak. ja, adibidez libre albedrio izan daiteke ere bai, gelarekin garbitzea. Ah, Ilea, Buah. baina eskez nago batere ados. nire bez. Batzutan hoteletan eta gertatzen da, ez dago txampurik eta... Baina hori no mola. No Ni mola. batzuan bai, txeneban akortan a Bartzelonan, etxin bakarrik neuenetan, eta igual jo, ba, igual ondino nire pixukidik heldu ez, eta neuken eserre itxeko, eta ez dakiz zer, eta igual astegune, negu, eta nik orduro gozi deuket askotan. Eta akortana, igual inkonzienteki, pentsako nebala, malen, gutizi askea daukezu, Eta igual atzaleko 5 erdi afaltzen eban, da gero barriro pixukidik. Adibidez. Ja. Adibidez. Ja. Bai, eta Eta olakotan, nik uste dut libre albedrioa daukana da, ez zarela gaizki sentitzen, o ez duzula zure burua Ez. epaitzen, ez, ez da? Ze izatozu, azkenean- a ber, oza, zer txik izota faldu bosterriko Claro, ziba dauket. claro, efectivamente. Efectivamente. Claro. A ber, nik adibide pila bat dauzkat, baina... Ez que ni ez Zeintzuk ez zeintzuk, zaizkit okurritzen. A ber, Barreguri adibidez, ensaladak. Zeba, ensaladak egin behar ditugu adibidez. Letxugarekin, kanonigoekin, rukula, hori eta zela zeba hitz. ezin dugu ensalada bat egin, edozein arboletako ostoekin. Ai, ama, gutizi askea. Adibidez, urtebetetze tarta bat erosi, Mhm. zure urtebetetzea izan gabe. Zergatik. Claro. Osea, Hori aldo zergatik, zuen. baina ez da egiten. Osea, zu ez Ja. zoaz supermerkatura eta urtebetetze tartak ikuste dituzu horta esaten duzu. Eta, Claro. eta Claro. urte betetzi data saldatzi erabakitxi, oza, imaginau, esatozu, Ez Bale, dut- ni martxoak zei jaixo nintzen, baina da nahi bon nire urte betezi izeti hobeto etorteatelako aurten. Karo, eske, jaixen moldatzen di asteburuan arabera, Claro, ez? claro. Bale, markinen paia di askotan mobitzen da, segun ostoketan dan zapatu. Claro. Bale, orduan imaginau, heltzen da martxoak zeide ikustot, jo, ba, 10 toketan da urten zapatu. Ya está. Ba, martxoak Ah. 10 urten. Pues vale. Da, listo? Hori berez alkoholitzakein. Bai, hori alkoholitzakein. Eta Bueno, hemendik baina aurrera, berez izatez egiten da, osea, zuk ez duzu askotan ospatzen zure urtebetetzea, zure urtebetetzegunean, igual urrengo asteburuan ospatzen duzu. ospatu bai, baina eske Bai. mundu zuk zori Claro. ondo hau besti Claro, hori parazanaliza bai, gana. hori bai. Karo. Zakit. Adibide gehiago. Izozki bat, Uf, txupatzen jan beharrean, Bai. ozka egitea. Ja, baina itzi ez izu. Tia. Ba, nik horrela jaten dut, osea... Nik ezia. Edo hasi kukurutxotik. hasi- Baina hori, dapur bat Guazarra anarkikoa eman didan. izatea orokorrean, osea, jutea bizitzaren logikaren aurka. Total! Osea, sin Ja. más, Zer osea, hasiko zinake ozkatzen heldu behar duzun lekutik? libre albedrío. Libre albedrío. Ja. Bueno, zu normala zarelako. Ez que, claro. Ja, a ber, eske batzutan ondo etorten da, beste batzutan esain, osea, batzutan logiki deuke, da beste batzutan esain Ostia, beste. joditu dit pila bat horreken ere. Ja, ja, ja. Imaginatu Ja, dut nik ere bai imaginatu dut, baina ez... Ja. Osa, ez nukela egingo, Ez, evidentemente. neuk ez. Ez que ni ez naiz bat ere libre albedrío, nik uste dut. Naiz bastante racionala zentzu horretan, sobre todo toka sentitzen dudalako horrelako kontuekin. Bai. Total. Bai. Baina bai adibidez sentitzen naiz libre albedrío, eta ez dakit hau izanako zan, zu baldin bazo super gustora, imaginatu, ni nagoela zuekin, orain, eta gero afari badaukadala. Baina Bai. nago super gustora zuekin, lusatzen zaigu ez dakiz eta azkenean, Bai. joe, ba, super gustora gau, eta nik ez Bai. dut afarira joan nahi. Ez naiz joango afarira. Bai, Bai, Naiz da, behar bada kompromisoa bai, zeneuka. bai, Ai, bai. Eta jure atzo ona, gertatu zitzaion lagun bateri. Bai. Eta zanion, deituko nik, eske hau gertatu zitzaigun atzo, geneukan kuadriako afaria, eta beste lagun bat, gehiatu zen lagun batzuekin lehenago, eta Bai.
zegoen kriston pedoakin, deitzen genion, ez dutan, bere lagunak erantzuten zuen eta esan nion. Maitia, ez etorri. Zaude super gustora, lasa eta, sentitzen naiz gaizki. Ez etorri. Bai, tal cual. Hori egin alizateare bai da libre albedrio. bai. Sentitzea gaizki, ez da zer gertatzen. A ber, depende ze afari den, depende ze momentu, depende... Osa, evidentemente, norbaiten urteak badira edo, pues obviamente, joango niz urrengo planera. Baina ni beti izan naiz, ez nintzen lagunen urte betetzetan eta, osa, igual nindoan afarira, baina gero ez nindoan diskotekara, porque pereze ematen zian, osa, banekien, orduan. Zentzu horretan ni naiz oso, como, eske egin gaut nahi dudana, y lo que me apetezca. Eta ez sentitu gaizki, porque ez da zerbait pertsonala, da, eske, no me apetece. Eta como no apetece, pues ez noa. Zentzu horretan bai, Ni horbana pixkat, oza, nahiko neuke, hola nizen, da batzutan alegintzena, da batzutan nahitxot, baina holakun bana pixkat toketan bada eitxot. Gero superando pastot be bai, Ja, nik zero. Bueno, total, zarratu ingogu gutizia askearen tarte hau, zuek animetan basari idazta zuek eitxo zuena edo okurritzat zuena, idatzekariz. Hori da. Entzulearen galdera. Vale, buelta hogata entzularen galdera dukeu gure fans onenak bialdute. Mai eta Leire, guazen entzuta zuen galderi. Hola, Clariz! Hemen doa gure galdera. Zein da zuei gexen errepresentatzen zaituzten outfitazu. Ta, importanti, azezasuk! Bale, eskerrik asko, Maiitxu, Leiretxu. Maite zaituztegu. Mosutxu, jarraitxu bialtzan galderak, Eta nereatxu zezatozu? Ba, depende momentua. Azken aldian, gehien errepresentatzen hauen outfita dia txandalak. Ze klasera noa, oza, entrenatzea noa kirola egitea, txandala o tal kirola ropa. Klasera baldima noa edo ensaiotara edo txandala. Orduan, nire eguneroko outfitik erabiliena txandala da. Baina gero, ezakit, esango nuke bakero batzuk, eta tirante un topa. Vale, vale. Abenduan ere bai? Bai, abenduan ere. Vale. Libre albedrio. Libre albedrio, Egia da txandalak orain, modan daudela, ondo jantzteko. Bai. Formalago, adibidez, hori da, formalago jantzteko ere bai, guai dago. Ez, baina bada look formal bat, eta ez du ematen kirola egitera zoazenik. Eta postena gero eta gauza komodu hauek elegantetzat ipintzen boguz be, Total. Zeuri gure meserako da. Eta neskontzako, esan nahi. Baina adibidez postena gero eta geixa zapata planu geruti be, super klasiku eta eleganti bada postena. Bai. Nik balen zu, esango dizut nik zuri eta zuk niri. Vale. Zu zara, bueno, ez, momentu hontan ez, izandakoa zara, barkatu. Baina horrela identifikatzen zaitut oraindik ere, eta zara lentejuela. Osea, evidentemente... Bana lentejuela. Soineku, soineku zatajuna. Euneko egun. Eta cowboy bota. Cowboy, Euneko egun. Osea, hori zarazu. Bai. Nik identifikatzen zaitut horrela be. Euneko egun. Eta nik zu identifikatzen zaitut samba batzukin. Vale. Adidas samba. Vale. Bai. Eta sudadera batek, osea, como mona, baina... Ez da izto sudadera, Bani bak ez lan irudikatzen zaitxuten. Etorreate zure irudi bat, mangamotx du niki bat, eta soineko tirante bat gainetik. Hori luke bada baina si soineko ez dut jantzen inoiz. Bai, baina bada estiloa itzen bizkat, Niki mangamotx bat olan zurixe, eta soineko tirante olan mitiko berska, eta zure bota baltzak mitiko ulanka. Martinsek, tia. Bueno, edo ulanka, edo Martinsek, bueno, ez dakitze. Eta zuek pertsonalki zeinekin identifikatzen zaite, estela? Zu, identifiketana? Bai, soineku zatajuna, Soineku zatajuna eta botak da gizea, soineku berez pentseot zapatutan edo segun edo eventon bata edo juteko erabiltzotela zen nire egunerokotasunin beti bakeruk ipitxo Claro. Baina lehen adibidez ez. Soinekuk egunero. Nik uste dut geixa identifiketan azela, baina gero ez hainbeste. Asko, hasieran bai. Ez dituen hainbeste praka jartzen. Eguneko egun. Nik horrela ezagutu zintudan. Ez dut esan nahi horrelakoa zinenik. Bai. Supostatzen dut, erosotasunera. Bueno, eske, nitzako soineku oso... Jo, ekizun eroso, bakero batzu baino eroso badia. Malen da kolori, eta ni naiz beltza. Osea, beltza grisa. Hori da, bai. Eske uneko un. Eta gero dago jane, dela... como artekoa, osea, da gorri bat, baina gorri ilun bat. Granate bat. Eske da berde, hau. Bai, da tarteko grise.
Osa, da tartekoa. Bai, Oske hori daramazun Bai. kolorea, bai. zurien Ba, zan da? horixe. Ez, grisen eskala. Ah. Grisen eskala. Tarteku. Grisen eskala, bai. Bueno, total, maita leire, horixe. erantzun de gatu da, gutizia eskea benetan, nik ez da jetik ulertuko da ben, ez? Ah, Ja esplikau ondo. Nik kostatu zaitu ulertza kontzeptua, baina, bueno, gero... Ni Ez da pentsetot, erreza. pasagule ordu bete hon bat, hemen gauza randomak Hemen divagatzen, komentetan. total. Nerea esautugu. Badago, Eskerrak. gelitzen zaizun gauzarik esateko, nahi duzun esan zerbait, ez dakit, aldarrikapen bat, hombre, pasagabe, ze hau ez da alabedi irratia, baina... baina hori. Gero txistik ingotxu ez guri buruz ez, eitz. Ze ba? Aitxetzogun bako txin beste podcast bat edo beste irratzaio bat, gero derrepente ikustu guzelako txisti guri buruz. Alabedi beste irrati bat da, Bai, claro. Irrati libre bat da, baina... Bai. Nik esango nuke ez jute eskaintzen trioak horrela a la ligera. Mesedez! Super ondo irutzen zaite, baina... Aia manerea, baina nitzak hori oso raru da benetan, Osa, barriro dinotzu. Nire de puta madre irutzen zait, baina... Ba, niri holan esati ez, Baina kontuz, proposamenekin. Bueno, nire ia depende nor. Claro, proposatzen depende nor. didan, Ba, igual. niri holan esati itxate de puta madre bentsantzen, ze bentsantzate zu ezinela super eroso sentidu, eta ordun Claro. eroso ez pasaitxu esentiarazten, igual nahi dago esan, ez tala, ez momentu, ez leku esateko. Claro. Eta hori igerrin bida, Kariz. Hori igerrien bida. Ja, total. Libre albedrio, baina neurriakin. Karo, eta libra Osea, albedrio, Hori izango litzateke konklusio. Bai, Eta aparte, kontutan euki bestien sentimentua, Kariz. bai, hori da. Bueno, entzulei eskerrik asko ere bai, badakizue iruzkinak karri, ze hori oso importantea da urrengo urtean ere renovatzeko, like eman, eta beste bat arte, aste hona izan. Eta mozutxuk. Eta oparia daukagu. Eta oparia! Tia, lehenago. Ai, ama, me encanta. Eta topa ingo dugu. Eskerrik asko. Epe. Bueno, topa ingo honekin. Venga. Ieu. Balen, tetazuk. Ona, zenbiko ez duket. Nireak dauka jaboi zapore bat, honek. Bai, Probau. garbitxu itxuaz. Probau. Ze ondo. Ke guai. Probau. Jo, eske Listo, amaitu da. Join, probatzea. ez dut hartzen, osea, zurre oso Ah, vale. zarratu duket. Bueno, agur, barkatu. liatu Agur, garela hemen. cariños!